arnazastuka, atzerakadoa kargatzailea. samaren gainean makurtuta, gainerakoen animoitze artean eta gorpuaren buruak ertxe ere atzerantz egiten du binbilika. Begirekiak azpikoz gora, Arrasazta, arrastaka arrasta daramanaren aurpegia bilatuz temati, zerbaitez oartarazi nahi bailuen, eta besteak karga eramanezina zaiolako, edo behar bada ezin duelako begira da finkoaren zorrostasunik jasan. Lorrean usten duenean, lokatzetan geratzen da, zango zabalik, errendituriko mozkorrak kale bazterretan gerato ohi diren moduan. Eskuinekotik luzatzen den hildoan metro batzuetara galdua eta loitua datzan da eskura diezaioten eskatu seinalatuko balu bezala dendan zeuden oberenak, esan zion amak, gartzelara eraman zizkionean. Eta eskubatez puntatik eta besteaz takoitik hartzen zuen bat, emeki dendariaren zeinu profesionala imitatuz. Tristeak dira zapata loitu eta abandonatu baten ikuskizunari kateatzen zaizkion irudiak. Zapata, zarrazki ondakin natura hil baten platerean, los pasos perdidozen portada. Beso zapatos vacíos sentados sobre cadáveres. Esan hau zuen Miguel Hernándezek. Gerrako pasaia zuntzituarien simbolo unkinkarria. Ez da reza, Posible liratekeen artean patu zehatz baten aukera egitea. Andatza agian oraindik haren sola. Gaztelako eremu algaldu hartan. Edo itxaietako batek lurretik hartu eta. Airean botata zerraldo barnean kokatzea lortu bide zuen gainerakoen txalo artean, Daniel Zabalegiren giren bi izangoen artean, gilatonatu egi burua kokatzen zaien tokian, hain zuzen, ala gertatu bazen, ako kanposantuan indarrean, haren zerraldo barrena kristalesko ire, irekiduratik ire, ire zehar usnatu zutenak ezin izan ziren ohartu.